Irema hoia ikusi duen? Ez. Enekien ondo dantzatzen nuenik, denak eman da ibiliaiz. Joselinekin klasean abaritzen dituk. Asko praktikatu duzu, Azkenean. Azkenean ze, ja ez eiz Virginia? Hoia aurkitu dudala. Eta virginitatea? Dantzatzeak beste norabait eraman zaituzte? Zan inean, esperientzia hau deukala. Fijo. Eta nik amari esaten nioan, suspenditzen nuenean irakaslea mania zidatelako zela. Bueno, bale, Virginia naun, ta zer. Niri primeran iruditzen zeidak. Arazoa erorrek daukak. Zeharo gaizki daramak. Oain ez, Joselini egia esan zionat, eta lasaiago nagon. Azte guran kanbora guaztin. Benetan? Plan hona? Etzakaztu esan dakoa, Ez adi matxito planean jun eta mimazak. Berak ni mimatu beharko nahin. Kojo nauta nagon. Ze potxoko aizen, jateko modukoa. Nebarik banu, ibezalako askatuko nekik. Bueno, da izer. Zer? Oiatzekin? Zer ez? Eta bete juntu ala? Ez? Baietz pentsatzen inan. Jango bau bezala begiratze jonda. Ja, baina... Ez daukanat aukerarik. Gezurra ematen din ibezelako tipa batek adorerik ez izatea. Urtea hasi berria dun. Gauza berriak egiteko aukera bikaina. Ta bueno, gero arte arregatxoa. Gogoratu, ausartek diten irabazten. Tia, superfuertea, ez dakiala norekin topatu naizen. Ametxekin, birra batera gonbidatu nahin. Ta bain txarte sekula ezean kasu putarik ere egin. Hain urduri jarri non, txorradak besterik ez dizkedala esan. Baki nolakoa naizen, pila bat antzematen zaidala norbait gustatzen zaidanean. Ai, badatorrela birrekin, bihar kontatuko inat dena. Urte berri hon!